Balago Gasteizen gaztentzako soilik den leku bat? Gure taldeak gazte mundua sortu du. Gaztentzako eremu bat. Ondo pasatzeko, lagunak egiteko eta ekintzak egiteko lekua. 13 eta 17 urte tartekoentzat. Bertan, sukaldaritza tailerra, liburu eta arropa trukea, kirol jarduerak, sinema, mahai jolasak, karaokea eta abar ekintza egingo dira. Hartu ahal izateko txartel bat egin beharko duzue. Doanik da sarrera. Janari makinak egongo dira baitare.